truta. Kaixo, zemuz, txelokideok. Datorren ostirala eta larun batia, egongo naiz Bilbo musikan. Han egingo dugu, ba, tailer batzuk. Joko dugula, ba, partiturarik gabe, ikasiko dugula melodia batzuk, bajo batzuk, harmonia batzuk, eta asmatuko dugu ere abesti batzuk. Gure asmoa izango da, ba, tailer batean, hasi tailer batean, eta bukatu, ba, bi pieza edo hiru piezarekin jotzeko. Animatu zaitezte. Aio!